Uztailaren 1, 2 eta 3an Frantziako turra Euskal Herritik igaroko da. Eta guk aukera probestuko dugu nazioartean erakusteko 7 lurraldeko herria garela eta erabaki nahi dugula. Gure eskuren ekimen honetan modu desberdinetan hartu dezakezu parte. Herrietan egingo diren ekimen desberdinetara joanez edo mila ikurrina baietz ekimenean izena emanez, irteeretara, helmugetara eta gune berezietara makildun ikurrinekin joateko. Bilbon, ekainaren 29an taldeen aurkezpenean, edo Bilbon ere Uztailaren 1an irteeran edo helmugan. Uztailaren 2an Gasteizen irteeran edo Donostian helmugan. Eta Uztailaren 3an irteeran Zornotzan edo Baionan helmugan. Eta gogoratu Uztailaren 3an ere Bidasoan egongo garela. 12etan Irungo Santiago frontoian elkartuko gara eta kale jira koloretsua egingo dugu. Oso garrantzitsua da Bidasoaren 2 aldeetan herri berak jarraitzen duela adieraztea. Euskaldunontzat Bidasoa ez dela muga, zubia baizik. Gureesku.eus orrian izena eman eta Bilbon, Donostian, Gasteizen, Zornotzan, Baionan edota Bidasoan egongo zareten aukeratu. Guk esango dizuegu non jaso eta non itzuli ikurrina makilduna. Horretaz gain, turra zuen herrietatik igarotzean, ikurrina txikiekin errepide bazterretara ateratzeko deia egin nahi dizuegu. Herritarron erabakitzeko eskubidea adierazten duten ikurrina hauek ekainaren 29ra arte online eskuratu ditzakezue, edo zuen herrietako taldeetan galdetuz. Eta egunean bertan, turrean kuestazioan edo karabanan lortu ahal izango dituzue. Eta paiaso txikiok errepidetara eramateko ikurrinak egin eta paiasoek esan bezala argazkiak euskalirria@gureeskudago.eus orrira bidali ahal dizkiguzue. Animatu Uztailan egingo dugun erronka kolektibo honen parte izatera. Munduari argi esango diogu gure etorkizuna erabaki nahi dugula. Euskal Herria munduan, Euskal Herriak erabaki.